Ardiek hilda asko egiten jatzu zen? Euren konture holan hil, berez holan ez hori. Geixoaldien bat? Bai, geixora orduko desparazita bedozaten dana gibelekue, hoxea peligrosuena, eta hori emoten zen urtin baten, eta ezan egoten peligrorik hiltiko. Gero batan bate beti, por desgrazia bigu, hauetik horiatik, edo sasezen katitute jarutzi, edo gatu, edo laku, baina geixua zil, geixori sentiduten orduko, betena ezuke, berton egiten dire, alerta, parte moten, hau geixua da, eta hau bakuni monbida. Daia urrinetik horrek jakiten dabe, eta etortera orduko bakunaute onbierzetzen. Inkluso nie bokale honitzen lehengo akol asoziazioie fundeuzan nien, Marcelo Bizkarra, ahazan urkiolakue. Eta presidente eta nie bokal, ibili gintzen 6 urtien. 6 urten eizitunak eta nik bokal. Da, orduan, hilien, enbiarizeten duen derizion juntien, batzarra. Har etortezien, betenari zue, eta beste bokal egusan, Karrantzako eta beste legutakok, eta bokalo juntetak entzizan, betenari zue eta sekretari zute, horrek jakitze zituen, inun ezer nobedaderi badau, eta eserremon bihar bazak ardezerik horrek. Eta gero bilotzen presi jupe eta ze kanbizu dauen bai, horret da, beste pastoriri gero neuk esan biherrizeten itzien, hauzi eta hauzi zauk, eta hori. Baina neuk hilin jun biherrizeten noan derizora batzarra.